Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Baina beltxagoa du ark bere barrena, odolor dezdu noski zainetan edena, katu gaiztoena, zikoiz maltzurrena, bekozko zekena, aldun okerrena. Ongi egin ta txarki hartzen duena. Notizia garrantzitsua daukatzu entzat. Entzun. Mezulari aparta naiz ezta. Gora kakusina, kakusaien Andre Gaizekina gora. Begiratzea ekarri dudan, maizane eta pepitxo txoriburu hoientzat opari ederra ekarri dut. Baina zuek, txentxaragon, aditu! Ez gero, ez errezan, isili. Ganora zazkaldu, Arratxaldeon Santurtzi! Santurtzitik Bilboraino, bidean barrena nato. Pepillo, itxura horrekin, eta ingaxi kantatuta, Tamara ematen duzu. Eta zuk Margarita 6 dedos. Ai, bala, zu jarria duzu kutsa hau hemen. Metalezko kutsa ederra. Oso egokia dirudi sardina freskoak mantentzeko. Erretiratu berehala eta karri zozketa kutsa, lau lehiakideak aukeratu barrituguta. Pepillo, kendu traste hau nire biztatik oraintxe bertan. Tururu, barruan zer dagoen ikusteko gogoa daukat. Banik ez, zuz motxar hartzen diot kutsa honi.
Ea, zer egingo dugu, Kutxa zabalduko aldut? Bai, ala bai! Bai! Hor konpon! Santurtziko sardinerak, bandido xamarrak izan gara betidanik! Baina, Pepillo, zer den ari zara txoriburu? Segurtasun kutxa hauek manejatzeko, profesionaltasun handiz zibil behar da. Horretarako adimena eta zuhurtzia, ezinbestekoak dira. Nagusi, hemengo makintxo hau bat zenbaki alda. Oh, Pepillo Miguel Etxenik, hoi da hoi adimen zorrotza, Tira. 6, 10, 4, 6, 7, 10, 8! Eureka! Kodigo asmatu dut! Orain kutxa irekitza besterik ez zait falta! Kakusta enteratzen denean, kurruz egin gadin, bai, goren txortako txarongoak! Zergapotoa, Lena! Txapeldunen ligako majaderoa! Zer esan zut nik behin eta berriro, Traste diaboliko hau ikutu ere egiteko eta hemendik erretiratzeko. Bai, eta zer egin duzuzuk, Kasurik ez, babua, ekarri zozketa gutxa bestela, sardin ustelaren itxura utziko izut eta. Lagunok, dezagun sardinen kontuak alde batera eta murgil gaitezen gaurko zozketan, bai. Ikus dezagun gaurkoan zeintzuk arituko diren gure lehiaketan. Ia bat alde gorriarekin hasiko gara. Ea, lagunok, aukiratxa, ezagutu ditzagun Santurtziko berdelak. Ia ba, lehenengo lehiakidean hor dugun gaurkoan. Lehenengo beraz, June Sánchez! Aupa June, arratsaldeon! Zer moduz, ondo? Ondo bazkalduta torrizea? Bai, ederki, hola torri behar da. Ia ba, bigarren goleiakidean hor dugun. Ia ba. Talde gorria osatzeko, Sheila Blanco! Ia ba, Sheila! Ondo ba, Sheila, hementxe dator! Aupa, Sheila, ia ba, zimeko eskurriñ hori! Erki iritsi zehazkenean! Arratsaldeon, Sheila, ondo? Bai. Hau sorpresa, ezta? Bai, ederki bat talde gorria ezagutzen dugu. Eta orain, oso ondo, talde urdineko sardineroak edo sardinerak ezagutuko ditugu. Ea. Oi, lagunez bete eta dugu aretoa, primeran. Eta lehenengo izena, Iker Elorduin! Arratsaldeon, Iker. Arratsaldeon. Zer nahi duzuzu, bizikleta ala sardintzarra? Bizikleta. Bizikleta, bueno, ea tokatzen zaizun. Eta zure taldekidea, hauxe bere izango da. Ea, azte arazoak, kuantitxo hauekin, Iban Vázquez! Kaixo, Iban? Kaixo? Kaixo. Baldagor norbait. Badago norbait? Bai, bueno, eskerrak, oso ondo, ezagutzen ditugu, bai talde urdineko lagunak eta hor talde gorrikoa. Hori da, eta ben ikatzaren biagoaz, eta minutu gutxi barru, hemen txegon gara, lehiaketa antolatzen, gerarte lagunok, aio! Agur, gozen. Itxusiak, kako sai handiak, mezu bat bidali ditzu entzat, entzun arretaz.
ikusina, geltokiko erregina bai. Begira, ikusi ze oparia ekarri dudan. Pañazo memelo hoientzat, opari zoragarria. Ea, hau hemen, atxe, keto. ¡Kaixo, bizcocho cuadrilla! ¡Arratsaldeon, sestao! Sí. ¿Hau ez dira sestao? Bai, noski, sestao da. Bai. Orduan, non arraio gaude? Ai, Txiribiton, ze babua izen. Iaia punturrak hautsi dituk. Portugaleteko gaizto txiki hauek trampa itzela prestatu digute, Trampa! Txiribiton! Babolio! Iaia, akatu egin dau! Pelas! Mailua erotuta dagoela? Esko kolon! Ia ez burutik sano ez dagoena. Horixe, oso gaizki dago, mirri fantastikoari, honelako kankatekoak ematea, Utzi niri. Nahikoa da, Kontxo. Ole! Kaixo, Santurtzi! Ze, orain ere arrisku bizian egon zarete bitunante hauen erruz, ez da? Txiri. Zer? Gu laguntzen ari gintzuan, hobe beharrez. Ikusi diagu, untze itxusi hori, eta paretik kendu nahi genian inor min hartu baino lehen. Hau nobedadea, mirri! Bapatean kaballeroso bihurtu zarete biak! Ba, oso erreza duzue, honelako mailu ederra izanik, nahikoa duzue, kolpe zital bat, justu, hementxe ematea, eta... Lehenengo txori, punta behar zori. Ai, kriminal nazkantea. Katzakori, maio Txiribitoni. Bion artean konponduko diagu arazo hau. Txiribiton, emantzak, kolpea, zitala, hementxe, justu, hor. Bigarren txori, punta behar zori. Txiribiton ez diagu beste esaro jurik egingo ez. Bestela, burua apurtuko didazu hemen. Gazai, Txebi, txarri. Eixa xarretu. Orain, kantuan hasiko gaitu. Eta omenaldi unkigarria ingo xegu, ire atzamarri txuzi horiek. Eta ze kantatuko dugu, eskutxo polinoa, ez da? Lehenengo txori.
atzori, beste guztien artean, txikerra dukori, tra-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la-la-la. Bigarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, nagia dukori. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea dukori. Hirugarren hori, punta behatz hori, beste guztien artean, luzea dukori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa dukori. Laugarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, sendoa dukori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia dukori. Bosgarrentxo hori, punta behatz hori, beste guztien artean, lodia dukori. Begira, txipila ikuadrilla, zer aurkete dudan. Kakusina bai. Norbaitek opari bat utzi du niretzat. Ziur kakusa izan dela. Horren moñoñoa da, eta, probatu egingo dut, probatu. Ea. Horrela, bai. Alo, kakusai, entzuten didazu, kakusai? Ez, horrela ez da. Ea, nola izango da. Badakit, arre, ez dutxoa, ez dutxoa, Ez. Astoa ere ez da, argi dago. Zeote da tramankulu hau. Badakit. Prismatikoa, bai, hori da, katalejua. Ondo begiratu behar dut, zak isilik egon, Ea. Baina zer dau! Ura! Urrazkagarria! Kaskazarra! Norbaitek txantxa galanto sartu dit. Baina bere alartuko dut mendekua bai. Gora kakusai! Gora kakusina! Partaidekin, adibidez lehenengoak June Sánchez izena du. Arratsaldeon, June. Arratsaldeon, kaixo. Aizu June, galdera bat. Zu antxe bertan munduko lekuren batetara joan barko bazina, ze leku aukeratuko zenuke? Parisera. Paris? Eta ze ikuste adibidez?
Torrifela. Torrife, Jesus, kontuz bertigoarekin, Ia bat, abigarren lehiakidea, Sheila Blanco, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Sheila, nik badakit abesti bat asko gustatzen zaizula, zein da? Ante muertak esan. Antes muertak esentilla. Eta izu galdera bat, zu nagusitan ze izan nahi dezu? Txirrindularia. Txirrindularia? Tira, basteko gaurkoan bizikleta irabazten balin badezu, ez gara gaizki hasiko, Tira, talde gorria ezagutzen dugu, zorte ongiei eta txaloak, mesedez! Primeran eta orain ezagutu ditzagun, Pepitxoren mutikoa. Ea nor dugu lehen mutiko hau? Iker Elordui. Oso ondo, Iker, konta iguzu, a ber. Non pasate dituzu koporrak? Zerna Cantespino. A ber, lasaiago mesedez. Zerna Cantespino. Jesus, eta non dago hori mutiko? Segovian. Segovian, primeran, eta nor dugu bigarren mutiko jatorra hau? Iban Vázquez. Iban Vázquez, oso ondo. Zenbat urte dituzu, morrosko? Zazpi. Zazpi, eta zenbat ikazpusketa sartuko dituzula uste duzu? Zortzi, hori numero zenbaki polita. Ba, mesedez, txalo handi bat talde urdinaren zako, merezi du eta orain datorrela gure tren maitea, Elipet! Ara, bitxeako, gertu gure trena! Ia, ba, finalerdiarekin hasiko gara. Hemen jarriko gea, bai, talde gorriarekin noski. June, zure txanda da, beraz, hartu lekua, hemen duzu, bat, bita, iru, hasi! Venga, haupa, June! Iepa, June, animo! Ia ba, Venga, neska! Lasa, June, ba! Garkia zute bai, venga! Iepa! Animo, June! Oi, bai! Ja, ui! Ia, ia! Iepa! Lasa, June, ia ba! Venga, June! Ja, bau! Iru! Sartu azkenean! No! Pesunezka! Iepa! Ja, ba! Bo! Primera! Neharka egitezu, June! Bost hartu ditu guztira, ez ikus dezagun, Sheila zer egiten duen, Sheila, beira, hemen dakazulekua. Hasi nahi duzunean, ia ba, haupa Sheila! Denak barrura! Iepa! Haupa Sheila! Ia ba! Venga, Sheila! Hautik! Animo, Sheila! Ba! Ia ba, hau! Bi! Ongi! Ze ondo! Iru! Ondo Azte zuzenean sasoia! Iepa da! Lau! Ia ba, hau! Ui! Ia, ia! Bo! Haupa Sheila! Venga, Animo, Sheila! lasai! Ze ondo! Zazpi! Primeran! Ia ba, hau! Zortzi! Jesuseska! Ia ba! Haupa, Sheila! Ia sartu da, baina ez azkenean zortzi erki dago, Tira, talde gorriak bukatu du. Lasai eseri hor, deskantzatu bankuan, tekur ezagun talde urdinak zer egiten duen. A ber, Iker eta Ibanen txanda. Ia ba, Iban, zurekin hasiko gara bai, hemen txezulekoa, eta hasi nahi duzunean! Venga, bat, oso dudan! Bi, erki! Ia ba, iru! Primera nahi zeban, iepa da! Ongi! Ia ba, hau! Ia ba, Iban, animo! Opa! Animo! Zazpi! Primeran! Ui! Ia, ia! Ia ba, zortzi! Bai, bai! Epa, bederatzi! Eta... Amar! Oso Ederki divertido. bat! Amar guztira, oso ongi dago! Amar sartu guztira, Lasai, lasai, lasai. ikusten ezagun Ikerrek zer egiten duen. Bat, bita, iru, ekin! Ia Venga, ba! Iker! Ui! Ai, Epa! venga, Animo, motel. Iker, lasai, Ba! Ongi! Sartu azkenean! Iru! Ongi! Epa, da! Bikain! Ja, ui! Bost! Ja, hau! Haupa! Zazpi! Ongi! Zortzi! Haupa, Iker! Bederatzi! Ja, hau! Jesus, amarra sartu dute! Finalerdia bukatu da! Guazen aurrera! Ja, bat alde Finalerdia bukatu da! Ikus ezagun puntuak eta nola geratu den! Ja, bat horri Sheila, lasai hemen jarri, eta ikus ezagun talde gorriak zer egin duen Junek, bost sartu ditu eta Sheila berriz zortzi, beraz guztira 13 puntu dira, ez dago bat ere gaizki txalo beretzako! Oso ondo! Eta bigarren finalerdian ikusi dezue, bai Ibanek eta bai Ikerrek 10 nekazpusketa sartu dituzte, 20 guztira, eta talde urdinak final handia jokatuko du! Hori da baino talde gorriak Zorionak. gaizki egin eta mutxilak merezi dituzte txaloa behientzako eta lagunok guk punteria puntzea goaz, baino tita batean itzuliko gara, gero arte, agur! Agur, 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 agur!
ikusi aldituzue Mirri eta Txiribiton zeapotoiek? Ederki. Orduan, nik bakarrik edango dut Amoña Martxelonek egindako txokolate gozoa. Txokolate ederra. Gorputza tonifikatu, sabela berotu, eta estarria sendotzen duena. Nik hemendik katilukada batean ondoren, gai naiz edozein gauza kantatzeko, baita opera ere. Ea. Bai ederra. Mil esker. Beste traduskada bat egingo dut, eta honela, nire estarri privilegiatua, are eta hobeagotu egingo dut oraindik. Txirri! Bai, neu naiz txirri, norari danitaz galdezka? Ire kontzientziaren ahotsa nauk zapaburu. Kaixo, posten naiz, urte askotan. Eta zerbait esan nahi aldi dazu? Bai! Utzi behingoz, txokolatea bake santuan, gizendu egingo aiz bestela, eta Txiribiton besala bukatuko duk, potolo! Ixo, babolio! Itxurapiko nahi deskubituko gaiti bestela. Barkatu, kontzientzia anderinoa, betidanik izan dutzu ezagutzeko gogoa, eta horregatik jaramon egingo dizut, baina zer egingo dut nik orain Amoña Martxelonen txokolatearekin? Itxi begia! Makurtu! Utzi txokolatea eta katilua lurrean! Altxa orain, eta buelta erdia eman. Txiribiton, imaginatu behar nuen zuebiok zinetela, bai. Deabru potoloa eta bere kontzientzi xistrina! Orain txingotan, ea! Aski duke, txirri aski du. Zurra ez eta sekena, Eta zuek gaizkile profesionalak, gangsterrak! Gutxienez, barkamena eskatuko didazu ez, da? Barkamena, ez. Impiusiblea! Nola, ez didazuela barkamenik eskatuko? Eta zergatik hori? Ai, astu egin zait! Ai, astu zait,
ai astu zait. Ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai ahaztu zait, ze buru txarra dudan dena ahazten zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, erori zait. Ai, erori zait. Ai, ze baldarra naizen dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, ze baldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, segindu zait. Ai, segindu zait. Ai, zenarratzan naizen dena segintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen, dena zikintzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Sartu dute, baina lehenengo gogora itzagun zeitzu diren gaurko finalistak. Lehenengoak Iker Elordu izena du. Kotxeak ikaragarri gustatzen zaizkio. Nagusitan, Atletikeko futbol jokalaria izan nahi du, baina kontuz, bederatzi zenbakia eta noski, txirrinda eramateko prest dago. Beraz, txaula beretzako mesedez! Ederki eta hona hemen finaleko bigarren partaidea Iban Vázquez Santurtzerra 7 urte ditu eta mendira joatea oso gustokoa du. Baita Superman ere eta oporrak Pedrosan pasatzen ditu. Eta hemen dauden bere gelako lagunak agurtu nahi ditu. Beraz, txalo dotore bat mutiko jatorrenentzat. Eta orain bai, finala jokatzeko datorrela gure tren maitea. Ia ba, Felipe bere leku hartzen duen bitartean guk ere gure leku hartuko dugu. Iker, zure txanda. Finalarekin hasiko zara, bat eta hiruekin! Bat, erkezizia! Ia bau, hori alekutik. Primera! Ia ba, hiru! Ongi itzea, Epa! Lasa, Iker! Iepa! Animo! Ia ba, bai! Ia bau, oso ongi! Sei! Ia ba, zazpi! Ia buzteria hori, zortzi! Oso ongi! Epa! Ia bau, bederatzi! Ibanek zer egiten duen. Venga, Iban. Iban, hartu lekua, eta hasi nahi duzunean. Bat! Ia ba? Erki! Hau da, punteria, Hiru, ongi! Lau! Primeran! Ia bau? Bikain! Ia ba? Zazpi! Ia bau? Zortzi! Konzentratu! Ia ba? Bederatzi! Oso ongi! Iepa! Amar! Ia bau? Amaika! Eta? Amaika! Amaika, beraz, gure gaurko irabazlea, Iban dugu txaula beretzako! Gure txapeldur handia! Baina hemen opa
jokalariak denontzat ditugu, eta Ikerrek raketa polita irabazi du, merezi du, txaloak mesedez! Bai, noski! Eta hemen Iban gure gaurko txapeldunak bizikleta dotore asko beramango du eta zuen txalo aztezin hau! Zorionak, Iban! Hori da, eta orain tentsioaren ondoren, jolaserako ordua iritsi da, gero arte, agur! Agur, guazen. Norbaitek barre galantak egin ditu nire kontura, baina orain nire txanda da, bai, nire txanda. Txapizka bat, hau jarri behar dazat, horrelaxe. Pepillo, etorri maitia. Banoa, ja badu. Pepillo Express, beti prest. Eta nortzara zu, Fray Rufino? Santa Teresita del Niño Jesús. Eta opari bat ekarri dizut, oso mutil zintzoa zarelako. Eskerrik asko, ze detalle polita. Eta, zertarako balio du? Honek insistatzen baduzu, bere ala jakinga duzu. Primeran, tira, gerorako utziko du. Hore insistatzen baduzu, hore orain. Gauza hauek pazientzia handiz egin behar dira. Eta nastu egingo naiz eta ondoren den aldrebestuko da. Bere ala zistatu behar duzu, ale! Dena ondo aterako da. Eta ezin aldidazu pistatxo bat eman. Nola zistatu behar dudan edo esan. Ekarri hona. Horrela egin behar duzu, txotxolo. Horrela! Kakazarra! Dena gaizki ateratzen zait! Dena gaizki! Kakazarra! Ikusi alduzuen hortzen? Eskapada egin dudan! Ladies and gentlemen, hello! Madame et monsieur, oh la la! Niska eta mutilo, kaixo! Ni magoa. Ez magoa. Magoa? Hapa! Adieron. Hop. Ni. Hop. Hop. Adieron.
mesedez. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hop, tititin, sa, hopla. La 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 la. Nyek, nyek, nyak, rak, rak. Hop, rak. Hop. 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 Habli, habla, habla, chum, chum, chum. Hop. Oh, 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 oh. La la li lam, la la li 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 lim, la la li lam, lam, la la li lim, la la, la la, la la, la la. La di da, li da di, la da di, la li la la. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai! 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 Ai, ai. Ai! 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 Ai, un nervioak. Ai. Hogeita 10 segundu bakarri falta dira. Hau orea. Entzuzazue, begira, Parisko artistarik garrantzitsuena dator bizita egitera ona, nire etxera. Eta Euskal Herri osoan dekoratuko duen lehenengo etxea izango da hau. Alegia, nire etxea. Mademoiselle Pompidou. Mirrita txiribiton, gaizki hasi gatuk. Horixe baita gure espezialitatea, gaizki hastea. Txirri, bisita daukak gaurre. Madame Pitirrin andereño, Ez jauna. Nor da zure hande gai berri hori?
Entzun ondo, Mademoiselle Pompidou, Parisko dekoratzailerik garrantzitsuena, famatuena da, Eta zuek hemen traba egiten ari zareten, Mirrita Txiribiton, zertarako arraio etorri zareten niona? Niri plana ondatzera, ala zer? Badakit gertatzen den, herri honetan, Arrigorriagan, hotza handia xauk, eta nonbait jende guztia etxera joan duk, telebista ikustera, trikitraka trikitron ikustera, eta eguna eskatu gaitu kalean gora eta kalean bere. Azteko, herri hau ez da Arrigorriaga, Santurtzi baizik. Ez alda Santurtzi hau? Eta bigarrena lehen ere esan dizue, traba egiten ari zarete. Batez ere, Mademoiselle Pompidou orain etortzen baldin bada zer, Mademoiselle Pompidou, zerbait egin behar duzten, Mirri, mugu zaitezte, tira, aldeiz, izkutatu zaitezte, tira, izkutatu zaitezte, ai, amai, Mademoiselle Pompidou. Tira, Txiribiton, zerbait egin. Mirrik burua ondiegia daukako izkutatzeko. Zukaldera sartu zukaldera, tira, hau txuku jarri. Hola, Txiribiton, disimulatu. Bai, banoa. Jujuju, Mademoiselle Pompidou. Anderino agurgarria, lehenik eta behin, agurtu nahi dut, zuk hemen egin nire txan egingo duzun, ukitu mirezgarria. Merci beaucoup, Mirru! Perchero celebrea. Vive la France! Vive la France, bai. Sur le pont d'Avignon, on y danse sur le pont d'Avignon, on y danse tout en rond. Ze, pertxeroa gustatu zaizu, Bai, antzinako bitxikeria bat da, badakizu. Boixili, kontxa zalak ningu antzinak. Pertxero iztuna berritxua. Bai, pertxero honek ez dakiz zer den isiltasuna. Tira, Mademoiselle Pompidou, zer iruditzen zaizu, Nola esango nuke, ajaroa, ez dakit, Dotorea. Ez? No. Xarmagarria. Ez? No. Itxurosoa. Itxusia, oso itxusia, zatarra, Bai, barkatu. Lanean hasi behar dugu, bai. Vive la trabai! Erosia dituzu, nik eskatutako material guztiak? Bai, denak sukaldean daude, bai. Ondo da, bilangile ere beharko ditugu, bai. Monsieur Lescourelles. Bai, Mirri eta Txiribiton. Ez, Txiribiton, ez. Tira, Mirri eta Txirriren txanda izango da orduan, ez zaude pixka bat berala. Gora intxartako basurdeak, gora kagusai, eta gora nik akusina. Zer gela den, bere etxera sartzen utzi dit, eta galdera txotxolapiko horrek atea ireki dit. Baina, ederki da mutiko zaio, etxe guztia, hankazkora, txiki egin dautzeko diot, bai! Mademoiselle Pompidou, hemen gatoz. Zure esanetara haude, Madame Poudreau. Oto da, hasi egingo gara. Hortxe, pareta horretan, zulo bat egin behar duzue, 4 eder bazin zilikatzeko. Primera, bazen ba. Mirri! Hementxe, aizu. Hortxe, Mirri taladroa. Nik egingo diat, Bartolo. Zuloak egitea oso gauza delikatua da, Mirri. Eta horretarako espezialista bat behar da. Adibidez, ni neu.
Baina, zer da, ito egingo gara, zer hori. Espezialista barregarria. Tutua xuratu dut, Baborio. Utzi ikusten, errebisioa egin behar dut, errebisioa. Ia nolakuen. Xotx! Barkatu, Mademoiselle Pompidou, akats tekniko bat izan da. Berriro ere hementxe egingo dut beste bat. Listo! Kontxo, honek superportua dirui, Santurtzikoa! Hau, itzukina! Blok! Martxa honetan Bizkai osoa uri gabe utziko du, Babolio! Rekete txotx! Kendura, uauza zonabioa. Ayuda. Kontxo, txiribiton fiz, ze? Zabil hemen, gure pertsero korrikalaria. Ze, gurekin txotxean jarru nahi duk edo zer? Zer? Mademoiselle Pompidou, Estela Mademoiselle Pompidou? Kakusina dela? Kakusina da? Argi dago orduan, kakusina puturru hori, ondo lehortu behar dugu! Ar! Adiskideok, bizigu melak, gure beharra du. Ekin! Tira, launok! Agur esateko ordua heldu da, esan egia, ongi pasatu alduzue. Seguru! Tira, poste naiz, eta orain, Pepitxo txiriflautikoa etortzen denean, martxa egin beharko dugu, noski. Jesus, hau da panorama? Haizu honek oiana ematen du guain, zera, tximino bat agertzea besterik etzaigu falta. Ez du nalduzue, baina nor da bilor? Ni Tarzan, du Jane. Ni Jane izango naiz bai, baina zuk ez daukazu Tarzanen antzik, zuk txita ematen duzu. Jane, arrisku bizian, nik lagundu. Trampa horrengatik diozu. Ba, lagundu egin beharko diazu bai, ze Pepitxo hio guztia ez da inondik ageri. Zuk Pepitxo ausarta ezagutu. Pepitxo kokrodiloekin borroka. Pepitxo lehoiekin borroka. Pepitxo elefanteekin borroka. Pepitxo Tarzanen idoloa. Pepitxo Oianeko erregea. Arraioa, nik uste nuen Oianeko erregea zu zinela, Tarzan? Lehen bai, orain Pepitxo. Hau, sorpresa. Tira, dena den bera ez dagoenez, zuk lagundu beharko diazu. Etorri ona, Tarzan jauna, etorri, Tarzan. Tarzan, igo. Tarzanek oiua. Zuek txalo. Txalo. Tarzanek trampa arriskutsua desegin. Lehen esan dizute, zu tximinoen erregea zara. Kaka egin dut burutik behera. Orain ezingo dut txilibitua jo eta ezingo dut peli begiratu.
hau nere amaiera da, ekatombea! Ez, lasai, zorionez Felipe ongi entrenatuta daukagu. Agur, Santurtzi, laster arte lagunok! Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Chalo, pinchalo, chalo, pinchalo, katutxo mispilla, gainean dago. Bego bandago, txapata berri, begiran dago. Altza Felipe, trulalai, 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 altza Felipe, trulalai, trulalai, altza Felipe,